Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 5:48 minutu igaro diren honetan, Realak eta Mallorcak anoetan jokatu duten eSports Ligako 31. jardunaldiko norgehiagokaren analisi egingo dugu. Garaipena Mallorcarentzat izan da 1-2 eta honen bestez Realak bolada gozoari amaiera eman dio. Gogoratuko dugu, batetik, Realak joan den jardunaldian Las Palmasen aurka 1-3 irabazi zuela Kanaria Handian, Mallorcak berriz porrota jaso zuen etxean Zeltaren aurka 1-2 emaitzarekin. Honen bestez, bi taldeak dinamika ezberdinetan iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara. Horren ondorioz, Imanolek eta Jagoba Arrasatek honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Reala, 4-3-2ko sistemarekin irten da zelaira, Alex Remiro izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Jon Mikel Aramburu jokatu du eskuinaldetik, Haienek ezkerraldetik, Jon Martin eta Aritz Elustondo atzealdearen erdialdean, Euskarri moduan aritu da Martin Zubimendi, Pablo Marin eta Lukas Usic barnekaldetik laguntzaile zituela, Lukas Usic gaurko norgehiagokan protagonista izan da, ez onerako zoritxarrez izan ere aste honetan egin dituen adierazpen polemiko batzuen ondorioz, txistu batzuk ere jaso ditu jokalari kroaziarrak. Eta goian, Take Kubo jokatu du eskuinaldetik, Barrenetxeak ezkeraldetik eta Oiartzabal izan da goian. Mallorca berriz, 5-3-2ko sistemarekin irten da, Jagoaren taldea, Greif izan da atepean, atzealdean 3 erdiko atzelarirekin jokatu dute, Kopete ezkerraldetik Raillo erdian eta Valiente eskuinaldetik, Mafeo eta Mojika izan dira hegaletako bi jokalariak, nahiko aurreratuta jokatu dute bi hauek, Darderrek, Samu Kostak eta Antonio Sánchezek osatu dute zelai erdia eta goian Dani Rodríguez eta Larin izan dira. Mallorcaren 5 atzelariren planteamendu hori lehenengo minutuetatik ikusi da, finean Jagobak ikusten zen, zer nahi zuen, batetik Realeko jokalariei ez jokoa garatzen utzi eta bestalde behin zelaiaren 3 laurdenetara iristen zirenean altzela barnekaldeko eta pase sakon horiek kiditea. Eta hori, egin batean ongi atera zaio. Lehenengo minutuetan Reala protagonista izan da partidan baloiarekin. Eta oso fin aritu dira txuri urdinak, baina aukera garbirik sortu gabe, etengabe bilatzen zuen talde txuri urdinak Take Kubo, Lukas Usicek ere protagonismo handia izan du, esan dugu, aste honetan zehar Reala trampolinona zela esan zuen jokalari kroaziarrak, hori logikoki zaletuei eta orokorrean jendeari eta zalegoari ez zitzaien gustatu, eta gaurkoa izan da lehen norgehiagoka adierazpen horiek argitaratu zirenetik, eta horren ondorioz ikusten da Lukas Usicen hitz horiek ez dutela harrera batere honik jaso amaran. Hala ere, oso fin ikusi dugu Usic, ez erasoan, baizik eta bestetan baino gehiago atzealdean laguntzen, itzulietan ere oso bizi eta askotan Jon Mikel Arambururi ere estaldurak egiten, eta alde horretatik jarrera egokia izan duela esan daiteke. Beste behin ere Pablo Marin gogotsu ikusi dugu, presioan egoki, baina Realari falta zitzaion freskotasun hori, falta zitzaion areara arrisku gehiagorekin iristea, falta zitzaion apur bat baloia ukitze hori eraginkorragoa izatea, eta ez du lortu. Eta 20. minutuan Mallorcak ezertxo ere egin ez zuenean, Sergi Darderrek baloia sartu dio Zailarini, hor Barrenetxearen galera batetik dator, esan Ander Barrenetxearen gaurko norgehiagoka azteko modukoa izan da, ez du behin ere izkin egin Donostiarrak, horrez gain oso kamuts aritu da presioan, baloia galtzen zuenean ere ezin zion aurkariari jarraitu, eta azteko moduko partida gaurkoan Donostiarrarena. Berak eman du pase okerra, ondorio Sergi Darderrek sakonean sartu dio Larini, hor atzealdeak ez da ongi ulertu, eta Jon Martini eman dio baloiak. Nik esango nuke Aritz Elustondo iristen zela baloi horretara, baloia oso mantso joan baita atealdera, baina 20. minutuan Aritz Elustondo, Jon Martinek bere atean sartuta Zailarini eman diote gola,
Mallorcak huts eta bateko egin du, Realarentzat hori kolpe bortitza izan da, gainera golaren ostean egia da lehendabiziko 3 minututan erreakzionatu duela, baina lehen zati osoan zehar gainontzeko minutuetan Kuborik ez da azaldu, Barrenetxearik ez da azaldu, Lukas Susicek ere ez du mehatxurik egin atera jaurtitzeko, Martin Zubimendi gaurkoan beste behin ere oso lotuta ikusi dugu bere euskarri postu horretan, behin bakarrik esango nuke zapaldu duela area, gainontzeko norgehiagoketan gehiagotan zapaltzen ikusten dugu, eta hori ere faltan sumatu du Realak inolako zalantzari gabe. Aranburu eta haien gaur esango nuke oso erasokor aritu direla, Aranburu ari da pixkanaka eta hori oso albiste ona da. Erasoan parte hartzen, erasoan beste jokalari bat gehiago izaten, behar bada hasi zenean eta Realarekin debuta egin zuenean gehixeago kostatzen zitzaion igotzea, gero behar bada atzealdera etortzeko etziola emango edo beldur horrekin, baina ez oso ongi. Hala ere, lehen zatia horrela amaitu da, huts eta bat, Mallorca eroso zegoen zelaian, Reala nahiko askoz ere gehiago izan bada ere lehenengo minutuetan, eta Mallorca apur bat zer gertatu zain ibili bada ere, aurretik iritsi dira, eta bigarren zatian lehen aldaketa egin du Imanolek, Barrenetxeak kendu du, Sergio Gomez ateratzeko esan dugu. Barrenetxearen norgehiagoka gaurkoan azteko modukoa izan da, ezkerralde horretatik ez dio kilimarik ere egin Pablo Maffeori, ez du behin ere alboko marra bilatu, arean ere gutxitan sartu da, eta azteko moduko norgehiagoka eta oso kaskarra gaurkoan Barrenetxearena. Sergio Gomez sartu da, honek ere ez du partida aldatzeko modurik izan, oso egoera zailean sartu da, eta 57. minutuan Dani Rodríguezek sakonean Sergi Darderri eman dio baloia, Reala erasoan hasi da, baina Mallorcak izan duen lehen kontraerasoan, Sergi Darderrek baloia gidatu etzaio atzelari bakar bat ere gainera joan, eta area barruan Alex Remirok esku azpitik pasa zaionik esango nuke hor Remirok gehixeago egin zezakeela, baina Mallorcaren bigarrena iritsi da. Lehen gola kolpe handia izan bada, bigarrena are gehiago, gainera izan den minutuan izan dela, hau da 57. minutuan, oso zaila zen egoera kudeatzeko, eta 56. minutuan Susic kendu eta Oskarson sartu da. Susic gaurkoan argiak eta itzalak izan ditu, batetik jokoan itzalak gehiago, eta baita ere noski txistu egin diotela kontuan izanik, baloi aukitzen zuen bakoitzean txistulari festa ez masiboa, baina handi xamarra entzun da, Anoetako estadioan, baina horiek minutuak aurrera joan ala txaloekin ere ordezkatu dira, izan ere jendeak txalo egin dio Lukas Susicci, esango nuke txistu egin diotena baino gehiago izan direla, eta ikusiko dugu aurrerantzean nola joaten den kontu hau, baina bai, Susicek urranditan sartzeko moduko, lokatzetan sartzeko moduko adierazpenak egin zituen aurrekoan, eta horiek noski giroari ez diote laguntzen. Hala ere, aldaketa honek ez du ezertxo ere aldatu, Oiartzabal sartu du, hor Susicen postuan, 4-3-2ko sistematik irten gabe, eta hala ere, Mallorcak jarraitu du berean, Reala bat ere erritmori gabe, baloia mugitzen bai, baina Mallorcako atzealdea oso eroso ikusi dugu, oso erraz moztu dituzte, gainera Mojikak eta Maffeok ere izan dute erasoan presentzia izateko aukera, zelai erditikan Samu Kostak eta Antonio Sánchezek oso erraz ateratzen zituzten baloiak, eta Reala erabat ondoratuta zegoen, eta 72. minutuan Pablo Marin kendu eta Ola Sagasti sartu du. Marinen partida gustatu zait, beste behin ere behar bada ez du beste norgehiagoketan bezain besteko presentzia izan, jokoaren sakontasuna, jokoaren garapenak ere ez diolako utzi, baina alde guztietan zegoen, alde guztietan laguntzeko prest, eta zalantzari gabe Pablo Marinen gaurko norgehiagoka egokia izan dela esan daiteke. Ola Sagasti atera da bere ordez, baina Ola Sagastiren eta Take Kubo ere kendu du. Gaurkoan ez da gertu Kubo, pare bat aukera hori izan ditu jaurtitzeko area barruan, ez ditu jaurti, nahiago izan du beste behin ere izkin egin, baina orokorrean gutxiago bilatu dute, gainera ez dugu beste egunetako zehaztasunarekin ikusi, inspirazioarekin, eta Take Kubo horrela dagoenean oso zaila Realarentzat irabaztea. Eta Ola Sagasti eta Mari Ezkurren atera dira, Ola Sagastik ez du presentzia handirik izan, norgehiagokan, izan ere esan dugu, Realak oso
erritmo baxuan mugitu du baloia, denbora guztian atzean ari ziren eta gero aurrean sakontasuna bilatu nahi zutenean saiatu dira bi jokalarirekin iristen, baina Mallorcak jada 3 batuak zituen hor eta oso zail egin zaio aukerak sortzea talde txuri-urdinari. Eta Mari Ezkurrena ez da bat ere egoera errazean atera, jada Mallorca oso ongi zegoen atzealdean kokatuta, Kuboren postu horretan ipini du, ongi jokatu dezakela bertatik, baina gaurkoan zehaztasunik gabe ibili da eta beretzako ere etzen noski testu inguru erraza gaurkoa. Eta Mallorcak ere aldaketa bat egin du 72. hain zuzen ere Dani Rodríguez kendu eta Omar Mascarell sartu da, jada huts eta 2 irabazten zioa zen, minutuak aurrera zioa zen, Reala apur bat gehiago mehatxatzen ari zen, eta horren ondorioz aurrelari bakarrarekin, erreferentzia bakarrarekin geratu da Mallorca, Sailarinekin eta Dani Rodríguez kendu eta Omar Mascarellekin beste erdilari bat sartu du eta hartara 5-5 bateko sistema ezarri. Eta ongi irten zaio, izan ere Reala kortikan aurrera, jada bigarren zatiaren une horretara arte ez baldin badu aukerarik sortu, hortik aurrera are gutxiago, 79. Larin kendu eta Abdon Prats sartu du, Muritxiren utsunea gaurkoan Mallorcarentzat pentsatzen genuen arriskutsua izan zitekeela, baina ez Larinek ere partida oso ona egin du, une baloia hartzen zuenean ez zuen beldurrik, bizkarrea sartu eta Realeko atzelariei aurre egiteko. Lehen golean protagonista nagusia bera izan da, eta gero Abdon Prats sartu denean ez du aukera garbirik izan, baina emaitza mantentzeko nahikoa izan da. 83. Mojikak min hartu du, ondorioz Toni Lato irten da bere ordez, Mojikaren orgeiagoka ere diskretua esango dugu Mallorcak ez duela partida borobila egin, partida antologikoa, erakustaldia ez duela eman. Baizik eta 2 aldiz iritsi dira Balear Irletakoak eta bitan sarea zulatzea lortu dute, eta hori izan da behar bada Realari autokritika egitera eraman dioten arrazoietako batzuk. Eta gero Toni Lato ere atera da, Toni Lato ez ditu minutu asko izan, jokatu dituenak ongi, defentsan ongi ikusi dugu, 85. ere Antonio Sánchez kendu eta Mateu Morey sartu du. Antonio Sánchezek zelai erdi horretan presentzia oso handia izan du, Samu Kostarekin oso ongi mugitu du baloia, gainera aurrera egiterako garaian ere Mallorcak egin behar zuenean beti hortzegoen, eta partida ona orokorrean. Eta horrela amaitu da, norgehiagoka, minutuak aurrera joan ala Reala da ondoratuta, txistuak ere entzun dira anoetan, eta une honetan oraindik ere Imanolen jarraipena datorren urtean Imanolea anoetako aulkian eseriko den edo ez, oraindik airean dago gaurkoan behintzat jokalarien aldetik jarrerarik ez da ikusi, eta gauzak horrela hasten direnean oso arriskutsua izan ohi da.